Gasik gabeko negurako prestatzen ari da Europa. Errusiak energia hornidura moztea erabakiko balu, gasa nola errazionatu adostu du Europar Batasunak ezoizko bileran. Bruselak proposatu du gasaren kontsumoa 15% murriztea borondatez, alerta egoera ezarriz gero estatukideek nahita ez bete beharko luketena. Espainiar estatua, Portugal eta Grezia planteamenduaren aurka agertu ostean, Energiaren Kontseiluak atea ireki dio salbuespen batzuk ezartzeari. Estatu bakoitzaren testuinguruaren arabera zein murrizketa aplikatu adostuko dute. Izan ere, gasaren iturria gehiago itxiko du Gazpromek bihartik aurrera, Errusiako gaza Alemaniarekin lotzen duen turbina bat geldiaraziko du. Errusiak dio mantentzen lanengatik dela, baina Alemaniak ez du arrazoi teknikorik ikusten Europara iristen den gasa are gehiago murrizteko. Bihartik aurrera dagoeneko 40%an dagoen gas hornidura 20% murriztuko da, eta horrek zaildu egingo du estatukideek negurako behar adina gas pilatzea. Bien bitartean Eusko Jaurlaritzak energia aurrezteko plana aurkeztuko du gaur, herritarrentzat eta enpresentzat gomendioak biltzen dituena. Muskil da unibertsitatean egin dugun laburmetrai bat, eta atera da gelakie baten gidoitik. Guk klasean aukeratu behar izan genituen hainbat gidoien artean, eta hau izan zen gehien gustatu zitzaigun ideia. Eta aldatu genuen, egin ditugu 1000 bertsio, 1000 birmoldaketa, hasierako, bai mantendu dugula, hasierako basea, digamos, pero gero aldatu ditugu gauza pilo, gauza gehienak, eta hori orduan atera da unibertsitateko lan batetik. Lehenbizi, izenburu hau, kortometrajean da baserriaren izena, Muskil. Eta hasiera batean, karo, ez da baserriaren izen originala. Eta aldatu nahi genion izena, baserriari, eta hasiera batean sartu ginen interneten Euskal Herriko baserrien zerrenda bat aurkitu genuen, eta pixkatan, ordan aurkitu genuen Muskilen antzeko izen bat, eta gustatu zitzaigun ja nola zen, como sonaba, ez? Eta bilatu genuen, abertzer esan nahi zuen, zen Muskilitzaren esan nahi, eta esan nahi du loratu bezala, ez? Ordan, karo, gero, ja, laburmetraia ikusten duzuenean, ikusiko duzu baduela bere zentzua Muskil deitzea baserria, eta loratzearen esan nahi hori. Historia honetan kontatzen da pixkat adineko pertsonek o adineko emakumek jasaten duten indarkeria matxista azaleratzeko. Kontatzen da baserri batean bizi dien senar-emazte baten historioa, ez, eta pixkat nola emakumeak pairatzen duen indarkeria matxista bere senarraren partetik, eta iristen dela herriko maistra berria, dela hiritik etorritakoa eta hola, eta ja etortzen da aire fresko batekin, da gaztea, zebi senar-emazte hauek dira adinekoak, ez? Orduan, maistra berria hori bada gaztea, hiritik etorritakoa, ahaldundua, orduan, etortzen da beste mentalitate batekin taola, eta pixkat bera ere nola sartzen den, da ezkeran puzle batez, orduan, maistra berria Luisa sartzen da, puzle honen pieza garrantzitsu bat ere. Bai, gidoia idatzi zuen klasekide batek garaiak, eta berari kontatu zioten familiakoek, zagita monako, aitonako, lako zeo zer, eta ensi dago, pasatu da errealitatean, karo gero guk birmoldatu dugu unezta guzti hori, hori ez, ja da fikzioa, pero egitan bai, pasa izan. Vale, zuzendaria bada
talde teknikoan zuzendaria da Marina Perosanz, gero zuzendari laguntzailea Eneko Goikoetxea, gero kamara edo Mikel Larrion, soinu teknikaria daukagu Natalia Berridi, Nileireiano produkzio burua, eta Sarairi arte burua. Aktoreak badira Pedroren pertsonaia egiten dela senarra Jose Ramon Soroi, gero Isabelen pertsonaia emaztea dena Iñaki Irastorza, eta azkenik Luisaren papera egiten dela, lehen aipatu bezala, herriko maistra berria, Miren Arrieta. Egin behar izan genuen crowdfunding bat, klasean ere azaldu zizkiguten hainbat plataforma eta hola, eta guk aukeratu genuen Berkami plataforma, eta jarri genuen diru kantitate bat, hasiera batean, guk eskatu nahi genuen hori baino gutxiago. Ze uste genuen ere kantitate horretara iristea, zaila ikusten genuen, ze gehienak dira lagunak, ezagunak, familia ez da, iristen da momentu bat non hori ere amaitzen den. Orduan hori, eta gehien bat, iritsi gara helburura, de hecho pasa dugu, pero izan da ere, eman dugulako kaina asko sare sozialetan, beste medio batzutan ere izan ditugu elkarrizketak eta eman gara ezagutzera. Eta, de hecho ere, jende ez ezagunak eman diego dirua eta hola, badago adibidez, niri hori kuriosa iruditzen zaiz, badago, ustu dela Brasilgo emakume bat, hasi zitzaigula, dela lan egiten du erakunde feministaren batean Brasilen eta hola, eta ez dakit ikusi gintuen Instagramen uste dut, eta komentatzen zizkigun igotzen genituen publikazioak eta historiak eta hola, eta de hecho berak adibidez ere eman zegun dirua. Eta, iristea araño, orduan hori, eta gu pozik ze hori eske izan da ez zer izan gabe, irudiak aktoreak hori bai ez, eta trailer moduko bat ere, pero en si, kortoa ez genuen, orduan ez zer izan gabe ainarrera ona izatea, eta jendea interesatua egotea eta hola, orduan eske izan da, bai, oso guai. Bai, guk orain muskilekin egin nahi duguna da pixkat zabaldu, ze guk hasieratik, gidoia irakurri eta lehenbiziko bertsioak egiten ari ginenetik, uste genuen zela gai potente bat, ze adineko emakumeek indarkeria matxista jasatea, ez da asko, ez da gozo azaleratuta ez, normalean beti entzuten da jende gazteagoarengan. Orduan, iruditzen zitzaigun gai potente bat dela, ez genuen utzi nahi hau klaseiko unibertsitateko lan batean bakarrik. Orduan, hasieratik genuekan ideia hori zabaltzeko, proiektatzeko tokitan eta hola, eta albazen festivalen batera edo bidali, ere. Pero egin nahi duguna da hori zabaldu. Eta horretan gabiltza. Eta Marisek bat. Bai, fanen bitu. Venga, segi. Kaixo. Luisa gai. Mila esker, Luisa. Se trata de realizar 1000 kilómetros en bicicleta con aproximadamente 8000 metros de desnivel y traer el testigo del Tour de Francia desde París hasta Bilbo, en este caso, recorriendo todo Euskadi en bicicleta.
llevarlo a Bilbao, para que podamos empezar ya a disfrutar lo que vamos a disfrutar ya el año que viene. Hainbeste lago, hainbeste bildur, erlazaitasunik buruan, dago baino herri hobeagorik zema daude munduan. Ara zer gendun ezateko ere, nik badaukat memoria, dirutigare bat ere zurratzoko egunkaria. Ikasi nitun da hoiek dira egileak, gure aitonen aitona jartzen zituzten legiak. Umore honez ibilitzeko izan daigun hainbat grazi, eta gehiegi kantatu zerik nola ez duen merezi. Jaso buruak jarrai aurrera, aldanik onduen bizi. Foto oficial de este evento. Un fuerte aplauso, Chalo. Cuidado que no nos hagamos daño. Bueno, ondo, urtero bezala lortu dugu azkenan irabaztea, kostata, beste urtetan baino gehiago, baina posik. Orain kupela kuadriara eramatea, kalimotxo batzuk botatzea kupelarekin, eta gero betiko baskaria kuadriarekin, txarangarekin pasioak bota, eta gaur goiz etxera bihar lan egin behar delako. Oso nekatuta bukatu dut, benetan, dirudien, baina zailagoa da, oraintxe bukatuko dugu lasterketa, joango gara maiketako bat jatera, gero bazkalduko dugu kuadriarekin, eta gero paseioak eta bukatzen den arte. Momentzu hortan atera gara etxetikan, baina momentu oso ondo. Gabaritzen da oso giro polita dagoela gaur Gasteizen, así que fenomeno. Oso gustora. Gogo askorekin, ze gainera hainbeste urte jai gabe zenota, eta gogoak ditugu eguna pasatzeko. Gaur bazkalduko dugu eta gero paseiora joango gara eta gero, etortzen dena. Orain poteo pixka bat, eta gero janaria, eta gero poteo, eta paseioa, eta ondo pasa, en general, ondo pasa. Eta edan. Orain herri kirolak ikusten gaude, gero zehozera hartu,
bazkaltzera eta gero paseilotara, kriston gogoekin, azkenean egon gara 2 urte egon gabe eta urten indarrekin. Atortxurrok bertan da. Uztailaren 29 eta 30 ospatuko da jaialdiaren 26. edizioa Atarrabian. Atortxurrok jaialdia 1989an sortu zen, euskal preso politikoei eta hauen senideei elkartasuna erakusteko, eta sakabanaketaren ondorioz jasate zuten egoera slatzeko asmoz. Horrela ere, familientzat dakartzen gastuak arintzeko dirua biltzea du helburuetako bat. Musika eta aldarrikapena uztartzen dituen jaialdia da. Eta hori aurrera eramateko antolakuntza taldea modu voluntarioan aritzen da. Antolakuntza taldea zain, jaialdia aurrera eramateko norbanako asko voluntario aritzen da. Auzolana da jaialdiaren erroetako bat. Pandemiak eraginda, 2 urte izan dira Atortxurrok gabe. Hala ere, aurten formatu berezian itzuliko da. Zerua helmuga lelopean. 31 talde arituko dira. Besteak beste, Zetak Eskabidean edota Delirium Tremens. Ni naiz Iñaki Martirena, Otxotorrena, karri nituen hainbat idea ona, eta ja honezkero ekarritako hainbat ohar eta zirriborro, pues hemen ja ari naiz ja honezkero osatzen. Nere kasuan, eta komikia dela, eta gure kasuan egiten dudala, irudia eta hitzaren arteko zubilana, ezta? Eta arront bitxia da, baina hortan datza behar bada gure doaia, no? Alegeia egiten dugula zubilan bat, hitza eta irudien artean. Eta tamalez oraindik ere, aurreritzi asko daude ez da komikiarekiko, baina nik beti esaten dut komikia dela paperezko zinema. Orduan, publikoa jakin dezan, hau dela, azken batean dela paperezko filma bat egitea, ez da? Hemen Araitzen gaude kokatuta Baiara batetan, Araiz Baiaran dagoela Beteluko udalerria, Larrango udalerria eta Araizko udalerriak. 3 udaletxe dauzkagu, eta Araizko udalerria dena hau dago Goierriko 5 herri eta beko 2 herriz osatuta. Larrango udalerria 16 herrik osatzen dute. Herri bakoitzak badauzke bere berezitasunak, bai? Eta hori da gure aberasgarrienetako bat. Araitz eta Betelu izan ziren, animatu zirenak, honetan parte hartzera, eta 3 artean lanean hasi ginen. Eta horrek ere batu egiten gaitu, askotan ezagutzen dugunean beste herritako aberasgarritasunak, beste herritako ohiturak, ohartzen gara gure herritan ere olakoak baditugula, eta horrek batu egingo gaitu, ez herri desberdinak. Landa eremua izanik, azkeneko urtetan aldaketa bat izan da, eta jende gehienak joan da fabrikatara eta horrek eragindu despoblazio handia, eta herrietan baserri guztiak beteta egondako garai batetik gatoz, gaur egun baserri gehienak utzik daudenak, eta despoblazioa handia da, izugarria da. Gure erronka bada jendeak baloratzea, hemen daukaguna, gu bizi garen herri hauek, erosoak dira, eta animatzea
jendea larraunen bizitzera eta larraunen bizia egitera. Bueno, nire kasuan ezinbestekoa iruditzen zait olako egitasmo bat, alde batetik gure lanari aitortza bat eskaintzeko. Jakin badakizu bakarrik aritzen garela eta beti ere erakunde baten sostengua edo talde baten sostenguak beti ere ematen digu alako indar bat, ezta? Gero bestetik ere oso garbi ikusten dut ere hau talde lana dela, diote, kasu honetan ni izan naizela hautatua, nire egitasmoa, baina dudarik gabe ikuspegi nazional hori daukat, ezta? Eta gure hizkuntzak ere behar du, ezinbestean behar du ardatz bat. Eta orduan nire erantzuna hori da, diote, ezinbestekoa dira olako egitasmoak gure buruari indarra emateko, bai, eta gure lana aitortzeko ere, bai, ezta? Eta orduan, begi honez ikusten du jakina, eta ezinbestekoa da, bai. Egia da, izurriteak ekarri dizkigula alako arazo gehiago edo traba gehiago eskini dizkigula, baina dudarik gabe egiturazko arazo bat daukagu, orduan, tresnak behar ditugu, gure burua aurrera atatzeko. Bat museoa 2008an zabaldu genuen, inauguratu zen, eta bertan elkartu ziren 2 museo Arabako Foru Aldundikoak direnak. Alde batetik, Bendaña jauregian, hau da, 16. mendeko jauregi historikoan zegoen naipe museoa edo karta museoa, Fournier karta museoa, eta beste alde batetik, aurretik Burulleria plazan eta Korreria kalean, Begile kalean zegoen arkeologia museoa. Arkeologia museoa ekarri zen, eraikin berria egin zitzaion, orain momentu honetan gauden eraikin hau, eta bata bestearen ondoan jarrita sortu zen 2 bat museoa deitzen duguna. 2 museo batean elkartuz, izenak esaten duen bezala. 2 museo hauetan bildumak nahiko desberdinak dira. Alde batetik, arkeologia museoan ikus daiteke Arabako historia arkeologia objektuen bitartez, historia aurretik, Erdi Aroaren bukaera arte. Hori nahiko klasifikazio kronologiko klasikoa dauka, baina bilduma oso interesgarria da eta benetan pena merezi du. Hau izango zen orduan parte berrian ikus daitekeena. Eta beste alde batetik, Bendaña jauregian daukagu Fournier, Felix Alfaro Fournierrek egindako bilduman denborarekin gehitu zaion beste kartaioko eta elementuekin daukaten bilduma. Naipeak oso zaharrak dira batzuk, 15. mendetik badaukagu taroteko karta batzuk, Pergamoan egindakoak, eta handik aurrera mota askotako kartak daude, musikalak, partituradunak. Badaude baita ere geografia ikasteko egiten ziren irudiak dituzten karta jokoak. Badaude baita ere ekialdeko, Indiako eta Japongo adibidez karta jokoak. Orduan bilduma oso aberatsa da, horrek egiten du 2 bat museoa oso leku interesgarria, ze 2 oso bilduma desberdin daude, baina baita ere Arabarekin lotura handia daukatenak eta benetan ikustera gonbidatzen zaituztet.
museo baten helburua da bere bildumak zaintzea, baina baita ere ikerketa bultzatzea. Orduan guk kolaborazio nahiko handia daukagu EHUrekin, ikasle asko etortzen dira, ona tesia egitera edo masterreko tesiak eta egitera. Eta horrek ikerketa bultzatzen du. Eta orduan, bilduma batek ez dauka zentzurik ez bada ikertzen. Behin ikertuta ezagutza bat sortzen da, eta hori gero erakusketen bitartez, aldi baterako erakusketen bitartez, eta zabaltzen saiatzen gara. Herren helburua da Arabako historia ezagutzea. Gure asmoa hori da, jendeak ezagutu dezala zein dan bere ondarea, kariño hartu diezaiola, jakin dezala beraiena dela, beraien arbasoen materialak eta direla, eta hori nolabait zabalkunde bat ematea horri eta jendearen gana iristea. Azken batean erakunde publikoa gara, eta Naipe Museoko bilduma berezia den arren ere, kartak oso garrantzitsuak dira Gasteiz batean, bere ondarearen parte dira, eta hori transmititzen saiatzen gara. Doctor Solar.